Eskerrik asko zuei etortzagatik, ez nuen egia esan espero lako eguraldia gaur atera eta inbeste jende hemen bilduko ginenik. Eskerrik asko ere, gonbitea luzatzagaitik eta Pakistanen egon arren da behin da berriro idatzi eta nire erantzuna jaso ez arren insistitzeagatik. Han egon da, gaia santziatenean, nahi dugu zuk zer batea eta geologiari buruz, baina gai librean, egia esan nekien zertaz hitzein, argi neukan Pakistanetaz ez, lehenengo aldia zan bertara junda lanean genbiltzalna, eta ez geneukan nahiko ezagumendu horretaz hitz egiteko. Eta orduan, hola korreo pare baten bueltan, okurritu zitzaigun, azkenean geologiataz hitz egingo dut, nire ibilbide pertsonala aprobetxatuz. Orduan, Euskal Herritik abiatu nintzen, eta elkar ezagutu edo elkar gelditu ginenean Pakistanen nengoen, azken geltokia ura zan, ura da, eta bitartean Atapuerkatik ibili naiz. Hola begiratu eta hemen lagun aurpegi asko ikuste ditut, batzuk urteroko juntatzen garenak mendibilaldian, ez nizuen espero, eskerrik asko, hain urrutitik etortzeagatik, eta badakizue, etzaidala batere gustoko hitz egiten egotea beste aldeak ez badu ulertzen. Mesedez, ez bada, ni badakit gaia ez dala errisa, piano jole bat ere badaukagu, duela egon gutxi elkar egon ginena, musika gutxi edo gehiago denak ulertzen dugu, bentsa gustokoa degunala, hortik aurrera ezer gutxi. Harrietaz hitz egiten jardun eta beste aldeak ulertzea ez dakit erresa dan. Beraz, ez bada ulertzen, ez du zentzurinik aurrera jarraitzeak, mesedez galdetu, eta hori esan da, hastera goaz. Hau argazki bada, berez Marokoko, Atlaseko argazki bada. Airetik aterata, Googlean, oin daukagun denok ordenagailuz manejatu dezakegu, eta ez dakizuen begiek zer ikusten duten. Figura batzuk, kolore batzuk, eta pentsatzen dut hemen horrela, erreka bentsat somatuko degula, laku batean edo geratzen dana. Irudi hau jarrita, hemen vegetaziorik ez da ikusten, eta hau da geologoen paradisua. Bertara jun, eta arrokak agerian daude, eta gure lana egitea bakarrik gelditzen zaigu. Hau, da, ez dakit ikusten duzuen, aralar daukagu hemen, eta, hemen barkatu, hemen horia bailara, hemen harriak nun dauden edo arrokak nun dauden agerian ikuste ere kosta egiten da. Zergaitik, dena vegetazio oso politia, oso berde, baina hemen geologoek lehenengo lana izaten dugu, lurtzorutik gora daukagun hori, kendu eta azpian zer izkutatzen den asmatzen. Hala ere eskerrak, kostaldeak ematen dizkigunik olako poz batzuk, hemen Gaztelu Gatxe, orain azken urtetan modan jarri den parajea, mendipuntetan ere edo mendigailurretan ere kareharrian normalean bilutzik egoten da eta horre lana ondo egiten dugu, eta bestela Nafarroan ere hegoaldean badaude bardeetan horrelako azaleramentuak. Hauek, metroz metro, aztertuz, gure helburua izaten da irakurtzea, beste batzuk musika irakurtzen duten bezala, edo beste idazkera bat irakurtzeko gai diren bezala, geologoen abilezia da, hor arroketan gordeta dagoen informazio hori transkribatzea, edo zer gordetzen duen jakitea. Azaleramendu gehiago, badazpada Euskal Herriko propaganda pixka bat egiteko, hemen Anbotoko igoera, Urbasa, Auplentzia, Zarautz, Barrikako tolesak, leku ikusgarri politia, eta hau airetik aterata, Getxoko hor mendiak erabatola moztuta daude, laututa daude, eta erliebe horrek ere asko du kontatzeko. Hau esan da, zer da geologia? Badazpada, denak ulertzeko zertaz jardungo naizen. Lurraren barruan zein kanpokaldean dauden arrokak, sedimentuak, formak eta prozesuak, guzti hori gauzatzeko gertatu diren prozesuak aztertzea. Hola, errex esatu da. Zer gertatzen da, gure lur planeta honek 4.967 milioi urte ditu, eta milioi urte guzti horietan forma, arroka,
prozesu asko gertatu dira eta asko pilatu dira. Eta pilatzeaz gain, batzu gainera eraldatu, transformatu egiten dira. Horko presio eta temperatura gaitek. Hori dena irakurtzen jakitea da gure zeregina. Baina egia da, galdetzen baizuet, hori da geologia, eta geologo batek zelan egiten du. Baten bat animatzen da, erantzuten? Biologo bat esango banu, akaso esango zuen, basoak, edo natura, edo txoriak, edo... Geologia, koste egiten da geologo baten lana, zertarako balio ote duen asmatzea. Gehienetan gainera, prentsa txarrak daukagu, zeren arrisku geologikoak daudenean, hau da, sumendi bat aktibatzen danean, edo lurrikarak daudenean, edo uholdeak daudenean, desastreak daudenean, orduan ateratzen gara geologoak, orduan deitzen gaituzte, orduan gogoratzen dira geologota. Eta hori ez badakazu, beste foko bat izaten da, frackinga danean, edo petrolioa ustiatu behar denean, edo arrobiak daudenean, hori bai, gero denak konsumitzen dugu hormigoia, edo zementua, edo deno daukagu kotxea, eta botatzen dugu gasoila eta gasolina. Baina alde, ez dakit oso politia ez den horretan kokatzen gara geologoak. Eta azken aldian, zerbait esate aldera, iraganeko klima aztertzen dugunez, iraganeko historia hori irakurtzean hor ere klima gelditzen da registratua, eta bain aldatzen ari dan honetan, edo aldatzen ari garen honetan, badirudi geologo eta zer gogoratzen direla iraganetik zer konta dezakegun esateko. Bai egia da, hau dena egiten dugu, baina hau eta askoz gehiago ere. Ez dugu bakarrik iragana aztertzen. Konturatu gabe, gaur egungo, tamen beheko honetatik hasiko naiz, medikuntzan, irensten ditugun pastilla gehienetan elementu geologikoak doaz. Buztinik ez palego, guk botika hauan sartu eta hauan bertan hasiko litzake hori askatu eta bere lana egiten. Lixeritu eta estomagoraino joan behar bada oso osorik, horrek garraiatzaile bat behar du. Eta garraiatzaile horiek askotan buztinak dira. Buztin mota ezberdinak, baina buztinak. Beste adibide bat jartze aldera, kosmetikan erabiltzen ditugun, kremak, margotzeko, guzti horien oinarrian ere geologia dago. Edo geologo askoren lana dago. Pintura, papela, pintura txuria egiteko botatzen diogun hori, hor ere mineralak daude, mineralak arroketan daude, ez dira ereiten baratzean, arroketan daude. Arrokak aztertu behar dira, jakiteko zer ez dauden osatuta, eta osagai batzu asko erabiltzen ditugu egunero. Egunero jakin gabe. Kalzio, esne kalzioan aberastua. Behiari ez zaio ematen kalzio gehiago esnea aberastua eman dezan. Egiten zaiona da gehitu kaltzioa, eta kaltzio hori ateratzen da mineraletatik, kaltzita izeneko mineraletik, eta kaltzita horrek bete behar ditu, errepikatu egiten naiz, hau da, edozein kaltzitak ez du balio, baina kaltzita ustiatzen da, arrobi bat irekitzen da, hango kaltzio esneari gehituta guk hartzeko. Eta horrela, mobila eskuan jarri behar nuen, baina mobilaetan ere, mobili gelitzak egongo, mineralik gabe, eta mineraletatik ateratako elementuri gabe. Pentsatu kate guzti horretan, azkenean, inor gutxi gogoratzen den arren, geologo badagoela, arroka horiek aztertzen, mineral horiek aztertzen, eta hortik ze elementu atera daitezken esaten. Beraz, ez dugu bakarrik iragana irakurtzen, eta iraganean zer gertatu den aztertzen. Baita ere, arroka horietatik gaur egungo bizitzan, gaur egungo gizartean beharrezkotza jotzen ditugun hainbat elementu ateratzen ditugu. Galdera bat egin behar nizuen, egia da, zer uste dezuen, denok uste dut entzun degula gerrateetan eta azken boladan munduan nahiko astinduta dabil, petroleoaren inguruan jirabira asko daude. Petroleoak gerra askoren atzean dagoen arrazoi nagusiena azkenean lehengaiak dira. Petroleoa dena nagotan egon arren, area eta ura petroleoarekin batera mundu mailan
mafia eta desoreka gehien sortzen dituen produktua. Gurean ez horren beste, baina hauek Cabo Verdeko irudiak dira, eta Cabo Verden eta Marrokosekoa da ere, gehien behar dutena area da. Eta ez dute arerik. Orduan, itxaspean sartu behar dira eta buzeatu area ateratzeko. Area behar dute eraikuntzetarako, etxeak egiteko. Eta horren inguruan sekulako mafiak daude. Hor ere, azkenean, harria, nola bat esateko, arrokak dira ustiatzen dianak. Nik hor aipatu duain arte aipatu ditudan gauza hauetariko ia ezer ez dut egiten, edo gutxi, eta nahi dut ere bukatzeko azpimarratu beste zentzu bat. Eta da, geologiak oraina ulertzen laguntzen digula, gero datorrena etorkizuna ere aurreikusteko. Eta kokatzen gaitu lurraren bilakaeran, egia da gu hemen gaudela, tontorrean gaude orain, baina beste asko pasa direlako 4.967 milioi urte horietan, eta asko 100 milioi urte biziarren, Jurasiko eta Kretazeo garaiko dinosaurioak esate baterako, haiek ere txaka erorizia. Gu hemen gaude, goran, eta ez dugu uste dut kanpotik etorritako ezer asko beharko, gu geu suntsitzeko gure espezia, daramagun abiaduran. Zerari gara gure beharrezko diren ingurune guztiak xehetzen da, ingurunea bukatzen zaigunean gureak egin du. Ez dugu ezagutuko hemen eserita gaudenok eta gure seme-alabek, baina espezie modura hitz egin da, ez gizaki pertsona, familia batetaz baizik espezie bezala hitz egin da, inbaditzailea gara, uste ados gaudela ordenok, eta etorkizuna ez daukagu luzera begira behintzat aseguratuta, geu ari gara gure inguruak txikitzen. Eta uste dut eskala honek horrela izateak, aurrean izateak humildu egiten gaituela, edo behintzat niri bai. Beste perspektiba bat ematen di, ez nintzateke hemen egongo aurretiko guzti hauek pasa ez balira. Hau kontuan izan da, nire zereginetariko bat da bizigaren ingurunea ulertu eta balioan jartzea. Hori nola egiten dut? Arrokak, dauden arrokak egiten dut eta dugu, zen gelan badaude lankide batzu ere, arrokak deskribatuz, arrokak espazioan eta denboran, hau da, terrenoan non agertzen diren eta zein adinetakoak diren kokatuz, ordenatu, armairua ordenatzen den modu berean, eta zergaitik gertatu den, nola gertatu den hori ulertu. Hori da nire, edo gure, zereginik nagusina. Eta lan horietan, hasi nintzen lehen esan da bezala Euskal Herrian, Kretazeo garaiko milioi urte asko orain esango dizuet garai batzutan, eta jarraitzen dugu oraindik bai Kretazeoan eta bai azken 2 milioi urtetik honako prozesuetan, ibili naiz Asturias, Malaga, Segovia, Cantabria, leku asko bidaiatzeko eta hemendik kanpo ere aukera ematen du. Eta beste 2 leku aipatuko ditut, uste esanguratsuak dialako bain ere bizitza profesionalean eta baita ere geologiaren ikuspuntutik, eta dira Atapuerca, Burgos, hango aztarnategia eta Pakistan. Orduan, 3 parada egingo ditut, eta espero dut horrekin, nahikoa izatea. Euskal Herrian esan nintzen. Euskal Herriko mendiak izan zian nire lehenengo liburu geologikoak, eta konkretuki Aralar, eta konkretuki Txindoki. Hemen familikoak ere badia, eta gure jaiotetxetik, gutxi gora bera, ez da argazki hangoa, baina gutxi gora bera ikusten den Aralarko irudia hau da. Eta ni horra begira azitakoa naiz, Olaberriko baserri hortatik Txindokira begira. Aizkorrire ikusten dugu, baina izkutu xogon gelditzen da eta beti horra begira. Nire perspektiba asko aldatu zen, hemen ikasten hasi ginenean geologia, hasi nintzenean ikusten, hemen mendi bat eta zerbino txiki bat ikusi partez, hasi nintzenean ikusten hor itsasoan sortutako arroka bat. Arrezife bat.
Ja niretzako txindokira begiratuta ez dut mendia ikusten, baizik ikusten dut duela 100 milioi urteko arrezife bat. Gaur egun Australian egon daitezkenaren pareko. Hau esan errexi egiten da, baina frogak bilatu behar dira, zergatik dago hor arrezifea edo nik nola dakit edo nola dakigu geologoak hor arrezifea dagoenik. Horretarako juten gara bertan dauden fosilen bila. Eta fosil horietan, fosilak koralak eta ez dira arroketan ikusten ladoseko dokumentalean bezala. Ladoseko dokumentalean dena kolorea, arrainak, txipli-txapla, noizean behin marrazoa. Hemen berriz mundu gris bada, dena grisa, baina bere barruan, hau mikroskopiopean ateratako argazkia dago, eta daude izaki bizidun izandakoen fosil aztarnaz betea. Karakola bat moztuta, koralak gutxo gora bera horrelako gauza gris bat, horrelako ezurdura hau erakusten dute, ez kolorez betetakoa, ze kolorezko zatia usteldu egiten da. Arri bilakatzerakoan desagertu egiten zaigu. Eta orduan, arroketan bilatzen dituguna dira horrelako formak. Urruna txindokira igotzen zetenean, batipat arnaz estua azten geanean, fijatu arroketan. Bete-bete inda dago horrelako eta bestelako fosilez. Eta fosil bilduma horrek, fosilen elkarketak, ez fosil batek, baizik, fosil ezberdinen elkarketak adierazten dugu ekologia bat. Ekologia esan da, ulertzen duzu, ingurune bat. Ingurune itxastarrean edo errekan edo, ez da animalia bakar bat bizitzen, baizik, talde bat, animalia ezberdinek osatutako taldea. Talde hori ikusten da primeran txindokin. Eta talde horrek adierazten dugu txindoki, oain dela, 125 milioi urte, gutxi gora bera, horrelako baldintza batean zegoela, sakonera txikiko, itxaso tropikala, ez gaur daukaguna, tropikala, berua, eta bertan biziziala pozpozik, gaurko mejilloien antzeko bibalboak, karakolak, koralak, hau da, buzeatuko bagenu itxaso gorri edo Australia parean, gutxi gora bera ikusiko genituenen pareko. Karo, nik Olaberritik mendi hartan, batean koralak ikustera pasan nintzenean, flipatu iten nuen. Zer da hau? Ez hori bakarrik. Nire enpeño horretan jarraituta, hau da aralar edo pare aralar eta taungo domoa. Zerutik goitik ikusita eta vegetazioak kenduta. Esan dizu, guri vegetazioa geologoi estorbu egiten du, tapatu egiten du arroka. Orduan, hori ikusten hasita, hasi nintzen ikusten, aralar guztiatzala berdina. Aralarrek batzuela, kanpokaldean txindoki dagoen parean, txindoki hemen dago, eta hauza gaztelurantz, bapatean aldatu iten zala lodieraz, hemen jira buelta ematen du atongo domoan, eta uarte harakileko honetan berriro zabaltzen zaigu, eta hauek dira kretazeo garaiko kareharriak, baino erdian daukana bihotza, aralarko bihotza, ezberdina dela. Ezberdina da itxuraz, askoz ere geruzatuagoa dago, ez dauka horrelako puntarik, dena hojaldre baten antzera hola tablatuta dago, eta fosila begiratzen hasita, lehengo itxasoko fauna hori begiratzen hasita, hor agertzen dira moniteak, agertzen dira belemniteak, agertzen zaizkigu Jurassic Park, pelikula eta dinosaurio, garai hartako itxasoko asoziazioa. Hori da hemen berdean daukaguna. Beraz, aralar guztia, bai da itxasoan sortua, itxaspean sortua, baina dena ez da berdina. Bere bihotza Jurasiko garaikoa da, gero, orain hitz egingo dugu marroi hau zer den, eta gero berriro itxasoa garatu zen, eta bigarren itxaso epel tropikal horretan, sortu zian, hemen aipatzen dizkizuen arrezifea. Eta erdian, bi itxaso horiek banatuz zer daukagu? Hau ere, kuriosidade bada. Daukagu itxaso gazigeza, itxaso urputzu gazigeza. Gazigeza, ondo esan detanan, geza, kasi. Asturias aldetik zetozen, kasu honetan, erreken, amaieran gelditzen zian buztinez, arez eta osatua. Eta ara non, ez dakit ikusten duzuen horratzetik, baina agertzen dira arrain fosilak. Ez aralarren, ez ustez, ez dugu topatu, baina eskoriatza parean eta pila bat.
Eta horiek ere urgezekoak dira, urgazik ezakoak dira. Hori da hemen kolore marroiaz daukaguna, hor gelditzen du. Beraz, hemendik aurrera, Aralarrera begiratzen dezuenean, bat, begiratu bihotza, Jurasikokoa. Begiratu, gero, ataungo domora joaten bazeate behin, argazki hemen dago, domo honen barrunbe hau ustuta daukan utxune guzti hori, da, hemen marroian daukagun, horrelako buztinez, orduko erreken bukaerek utzitako buztinen pilaketa. Eta gero, gainetik, garatu zen, gaur egun Australiako ertzean ikus daitezken arrezifen pareko, bai uraren temperaturan da, bai paleoekologia aldetik, berriro kareharriak. Eziazu esan, hau, baserritik lehioa irekita ikusi eta hau dena imaginatzea ez danik gauza politia. Ulertzeko. Bueno, hori lan horiekin abiatuta, orduko nire tesi zuzendari zanak, eraman ninduen Bizkaialdera tesi egitea, zen ere esperantza zan Aralarren jarraitzea eta gauza gehiago Aralarren ingurune egitea, baina hobetxizun ez Bizkaiko lurrak aztertzen jarri behar ninduela. Eta orduan Durango aldetik pasa, eta iritsi nintzen enkarterrietara. Karrantza inguruan, Turtzio, hor badago Jorrioz izeneko mendi bat, eta Alen izenekoa. Eta han, Aralarren kontatu dizuedan historiaren pare, hemen ere, metroz metro, arakatuz, ikusiz, kareharriak nola aldatzen diren ez diren, ze paleoekologia adierazten duten eta bar, junginan angolanak, jungintzan, angolanak egiten. 8 urteren bueltan, doktore egin nintzen, aurkeztu nitu nire lanak, 700 horritako horrelako totxo handi bat, eta guain dino izan behin hor jarraitzen dugu, lanak ez dira sekula bukatzen, batek nahi ez badu. Eta nunbait guk ez dugu nahi, eta hor gabiltza guain dik. Guzti horren ondoren zer, lortu genuen orduko mapa bat egitea, ez hau ni bakarrik, ni eta beste lagun edo lankide batzuen informazioak batuz, egin genuena izan zen, duela 125, hau konkretuki Albiar garaikoa da, hau 1 milioi urtetik gertuago dago, argazki bat aterako bagenioke gaurko lurrari, orduan zer izango zen. Orduan lurra, lur sekoa, izango egokiko genuen Asturias parean, edo Bortziri eta inguruan, eta hemen Demanda eta aldean ere badaude lurrak, egokiko genuen nolabaiteko delta handi bat, eta Aralar, Aizkorri, eta bestelako gaur mendi diren orduan itsaso, sakonera txikikoak arrezifeekin urdin argian, beraien ezpondarekin, eta hemen sakonera handiagoko itsasoarekin. Marrazo hortzak topatzen dira, beraz guzti hau zientzia da, naiz eta ipui baten antzera kontatzen dudan, eta frogatu egin daiteke eta egin behar da. Ez da, ni kontatzen duten historia, baizik arroketan dagoena. Hau esan da, nahi batzuek gero galdetuta kontatuko izuet, baina azarez, suertatu nintzen egun baten Burgosen, eta han ere luzatu zidaten gonbitea, hango aztarnategietako geologia egiteko. Hau da, hango aztarnategietako betekinak ordenatu espazioan eta denboran eta interpretatzeko. Sekulako saltoa da denboran. 1 milioi urteko nire entrenamentuak, printzipioz etzun askorako balioko edo bai, 2 milioi eta erdi gutxi gora bera urteko gauza batzu kontatzeko. Lehen itxasoan ibilitakoa nintzen, buzeatzen denbora oro, itxaso tropikal bero horietan, eta bapatean pasatu behar nintzen, eta puerkan, karst batetara. Karsta badakizu zer da? Bai, ez da? Karaitzetan, garatzen dian olako kobak eta zuloak. Mendian gora ibili partez, bapatean mendian behera. Karst mendi honetan, Burgosen, eta Laukitxo horretan bakarrik, daude 4 kilometroko galeriak garatuta. Egontzate atapurkan baten bat, hola bisitan edo? Batzu bai.
Bakizu, erdun zer esatea noan pixkat, 4 kilometro daude eta bisitan junda ikusten dana hemengo trenak eraikitako ferrokarrilaren edo trenak indako trenbideak itxerakoan moztutako paretean agertzen dian zuloak dira. Hori da jendea bisitan juten danean ikusten dana. Baina, barruan, beraz, hau bakar, ez dakit ikusten zuen, hemengo bideko hau da, erakusgarri dana. Baina, barruan, mendien baitan, 4 kilometroko sare badaukagu, 3 pisutan antolatuta, eta dena ezur eta sedimentuz eta arrokaz betea. Horra juteko, itxen dugun bidea da, hemendik, ez da ikusten apenas, baina koba badago horti sartu, hemen geziak adierazte izuen norabidea, hor goaz, jantzita, biluzik ezin da sartuta, buzo bat ematen dugu lasai zikintzeko, jirabuelta bat ematen dugu bigarren pisu karstikora pasatzeko, estualdi batzu tarteko, zorrelako gatera batzu daude, eta hau lehen ere kontatua naiz, baina alaba hemen daukat, eta 6 hilabete aurdu nengoela izan zen azkeneko aldiz pasan nintzen da, ze tripetxa etzan pasatzen gehiago. Zertarako, iristeko lako sala handi batetara, ziklopes deitzen diogu, pentsa tamaina zein izango dan, hemen gaude, argia iteko jende ezberdinak kokatuta, eta gero, tutu batean, olako tximini antzeko sima batean, batzu sokakin, beste batzuk horrelako eskailera kablezko batean lagunduta, jaisten ditugu beste 14 metro, eta han, iristen geha, sima de los huesos edo izena dun zulora. Hoi dena ikuste duzu, sokaz eta horrela. Ez da leku erresa lanerako, ze ibili behar geha oposizioan eta gauzak egiten, hola ibili behar da, baina, gustoko lekun ez da aldapaik. Hola ibiltzen geha, hilabete osoa, goizean sartu, gauean atea, goizean sartu, gauean atea, jai eta lan bat eta aste. Zergaitik hor, 4 kilometrotatik, zergaitik da leku bitxia hori? Leku bitxia da, horrelako gauzak topa daitezkelako barruan. Aldaka oso bada, kadera oso bada zurrarekin, Elvisen aldaka deitu genion, oxigeno gutxi dago eta orduan batzutan hainbeste ordu pasata gutxien ez ondo pasatu zen saiatzen geha ere. Garezurrak pila bat daude, gero ikusko dituzue batzuk, baina 17 ezberdin topatu ditugu, eta 28 pertsonen gorputz atalak daude, seguru, errepikatuta daudelakoz. Denetarik, zahar gutxi dago, gazte eta emakume asko, eta begiratu kuriosidadez, palilloa erabiltzen zuten, tartea garbitzeko, eta honek desgasteagatik, ikusten da gutxienek adineko pertsona batena dela. Gero paleontologoak daude, nik ez ditut hauek aztertzen. Hauek paleontologoak eta paleoantropologoak aztertzen dute hori. Hemen batzuk, ez dira horrela topatzen, ikusiko duzuen nola topatzen dian, hau gero rekonstruzio lan egiten da, puzleetan bezala, hortzak, hauek desgaste gutxiago dute, ikusten duzuenez, gero batzuk esnezkoak ere badituzte, orduan hor adina jakin daiteke, hankako falangeak, aran, puskatutako aldatu nahi bazu, eta baita hemen dituzuena dira belarrikoak, belarriko piezak. Orduan honek esan nahi du, horberan denetari dagoela, txikienetik, handiagoko ezurretaraino, eta nahiko preservazio ikusten duzu osorik. Honek gauza asko esaten ditu ezurra bakarrik aztertuta, baina ez dena. Esaten du, behintzat gorputzatal hori osorik iritsi zala eta tendoiekin hor dagoen lekura, ze bestela bidean sakabanatzen joango zen, eta horrek adierazten digu ere, edo bizirik ez pazan hilberri zala gorpu hori edo gorpu atal hori horra iritsi zenean. Barkatu, ezurroiek, ezur eta hortzak eta dena direlakoak, hola agertzen dira, argazki hau dira aztarnategikoak. Hola agertzen dira eta esaten dugu, euskaldun bakarren nien, mordiendo el sedimento esaten dugu, denak daude guzti, are, sedimentutan. Eta orduan, nire zeregina, ze geologoa talde horretan ni bakarri naiz,
da galdetzea sedimentuari ezurrek esaten ez duten hori. Identifikatzen dituzue, ez? Hauek dira lehengo hankako falangeak, hauek dira hortza eta maxilar bat, hau ez dizuet erakutsi hartza da, eta hemen saietx ezurrak, hartzarenak, eta hemen hauek ere hartzarena dira, eta hau da bifaz bakarra. Egon zaretena museoan eta ikusten, aztarnategi honen ezaugarrietariko bada, elitika edo industria bakarra agertu dela. 28 gorpu ezberdin, 17 kraneo, gorputzatal guztiak errepresentatuta, eta pieza litiko edo teknika edo puskatzeko eta jateko eta erabiltzen zuten bakarra. Beste aztarnategi edo zinetara juten zutenean, lehenengo arkeologoak lanean ibiltzen direnean, arkeologoak aztertzen dituztenak pieza litikoak dira. Zergaitik, pila bat agertzen dialako normalean. Eta ezurra da gutxien topatzen dena. Hemen aztarnategi hau dena alrebez da, kontrakoa. Bueno, ni joan nintzen egun hartan, eta gonbidatu ziaten hartan, galderak zian, nahi zuten jakin nola sortu den aztarnategi hori, noiz sartu ziren edo sartu zituzten gorpu horiek zulo horretara, eta nondik. Nik esan nuen, baina ni itxaso tropikaletan nago, bai, zu zen behar dugun norbait ordenatzen dakiena, eta zu. Eta esan nuen, bueno, jungo naiz, 15 egun udabaten, ia aber zer esaten deten. Eta ia pasa dira, 20 urte, kasi. Bueno, bideo hontan zer egin dugun, nola metatu ziren galderari erantzuteko, hor jetxi, lehen egin dugun bideo horretan, eta hemen lanean aldiko pertsona bat egoten da. Ikusten duzunez leku gutxi dago, gehiengoak hor tabloian egoten gara ez zapaltzeko beran dagoena, eta orduan industen ari danean da ezurrak ateratzen daudenean, egoten da bat paleontologoa dana, behatzakin egiten da lan, ze bakizue behatza oso fina dela, orduan ikutzeko eta kontu handiz ateratzeko, oan ja guanteak erabiltzen hasi gea, ADN kontua direla eta, gero kontatuko dizuet, baina, hemen ematen dut zezer ezberdina dagoela, jetxi dadila geologoa, orduan jaisten ez ni, behiratzen dut, ez haulengo berdina da, edo bai, edo ez, horrela. Zergatik, ze nasmaz hau, egia esan igual argazki hobeago bat ekarri behar baino, ez da erresa, ordenatuta dago, gezurra badirudi ere. Orduan, jaisten garenean, ni fijatzen naiz, ja begi biztaz uste esan daitekela hemengo gorria, eta hemen daukaguna ezberdina dira. Hemen puska batzuk ikusten dira beste kafesne koloreko zerbaiten barruan sartuta. Orduan, ezberdintasun guzti hauek, xietasun guzti horiek apuntatzen joan, bereiztuz joan, ordenatzen joan, txintxeta jartzen ditugu, orden hori ia betetzen denala ez ikusteko gero txintxetaren azpitik eta gainetik agertzen diren gauzak berdinak diren edo ezberdinak diren, eta horrela, egunez egun, aurrera. Noiz arte, ja bukatu arte lan hori, orduan ja hemen ikusten duzu, hau da siman jaisten garen, sokekin jaisten garen hori, hau da ziklopesalaren ebaketa, hemendik ateratzen diren ezurrek ezin duten ez egin guk oinez egiten dugun bidea, puskatu ingo lirateke, hemen perforazio artifizial badago, eta hor jartzen ditugu petateak, eta sokakin goitik tira, eta ateratzen dira. Eta hau da, kolore ezberdinetan irudikatuta, nik egin deten ordenatze lan hori. Hemen ordenatu ditut, nasmaz batean ikusten ziren horiek. Ordenatu, beti esaten dut, geologok egiten duguna ez dela notario lana. Ez dela bakarrik hartu, apuntatu eta jazta. Ez egin behar dugu hartu, apuntatu eta ulertu. Nola sortu dan hori. Lokatz hori zetorri da, tantan ez tantan, edo erreka bat sartu da eta errekak utzitakoa da. Ezberdina da, errekak ekarritakoa barima da, igual ezurrak ere ekarri egin ditu. Orduan, ulertuz geologia, ulertu dezakegu ezurroien edo aztarnategi horretako giza ezurren historia ere zein izan den. Hori da helburua. Orduan, ulertze horretan, hemen ez geldituko, baina ikusten da denetari dagoela. Koba baten historia ez da simplea, ez da sortu bete eta listo. Ez sortzen da, igual sortu eta lehenengo goiko paretak erortzen dira, hemen gertatzen dana, kolapsoa edo gaineko pareten aztarnak daude bebeian, gero badaukagu erreka batek utzitako sedimentuak, horrela esan da, hauek
mikroskopiopetik ateratak, ez dituzu ikusiko txikian dareta, baina, bueno, sinistu beharko diazue, area tamaina du, eta arearen ezaugarriak aztertuta, dakigu arroka metamorfiko izena duten batzutatik eratorria direla. Eta arroka metamorfiko horiek inguru horretan demanda mendizerran daude eta handik etortzen diren erreketan, ez besteetan. Orduan, badakigu, erreka hemen dozka aztarnak, ziklopesen badago zeozer, eta erreka horiek demandako mendizerratik eratorritako urak direla. Jarraian gero buztin gorria dauzkagu, hauek, fosilek oskatzen duten hori, bai? Eta buztin gorri horiek aldiz tantanez tantan metatutakoak dira. Nik esaten dudalako eta frogak egin ditugulako. Frogak nola egiten dira? Mikroskopio elektronikoan sartuta edo beste teknika batzu jarrita, jakin daitezke buztina dira orrialdeak bezala. Orduan, orrialdeak orientatuta dauden, ala ez dauden, jakin daiteke. Eta ikusi egin daiteke. Batek uste duenean tantanketaz lasai-lasai metatutako dela, froga batzuk egiten ditu, konprobatzeko ia hori egia den ala ez du. Gero, etorri ziren ezurrak, edo norbaitek edo batzuk bota zituzten. Gero etorri zan beste txokolate bat, dala hemen lehen zatiekin ikusi duguna, hau kanpotik abiada bizian sartutako metakin bada, eta gero ja horrek nunbait, kolore berdeko honek itxi zituen sarbide guztiak, eta handik aurreagoko guztia da, tantanketa sortutako estalaktitak eta estalagmitak eta olakoak. Bueno, jazta, ordenatu dugu. Orden horretan, barkatu, aztu intzait esatea, ikusten badezue, gizaki sarrera bakarra da. Ez da, gauza bat, behin da berriro, edo garai ezberdinetan gertatu dana. Ez dakigu zenbat irauntzuen leiho horrek zabalik, hobeto esan da, ate horrek zabalik. Baina, behin zabaldu zen, gizaki ezurrak erortzen edo sartzen edo egon ziren, seguraski etzan egun bat izan edo izan daiteke 100 urtetik behin bat, baina 1000 urtetan ja asko dira, eta gero itxi egintzen eta gaurdaino. Hori ja, irudituko zaizue, pues baina txorrada, ez? Ordenatu arte pakete hori nola zegoen, hori ere ez zekiten, ez genekien. Ia behin da berriro gertatutako gauza bazen, edo aldi bakarrekoa zen. Bueno, urrengo galdera zen, eta noiz gertatu da hoi? Karo, ni ez naiz geokronologoa, badira, taldean geologia ikasi eta geokronologiara dedikatzen direna. Baina, geokronologo bakoitzak teknika bat dominatzen du, normala dan bezala, eta teknikak daude segun ze sedimentu mota den analizatu behar dena. Orduan, seguro entzun dezuela uranio torio, uranio radiaktiboa, hori, bai? Horretan oinarritzen dira batzuk, eta hori bakarrik aplika daiteke urak estalaktita eta estalagmitetan. Urak sortzen ditun kristaltxo horietan. Ze kristalean galditzen da uranioa itxita, kartzelan bezala, eta orduan behin itxita galditzen denean hor barruan hasten da desintegratzen. Eta orduan guk kristal hori lehertuta, jakin da zenbat ama eta ume edo guraso eta ume dauden, jakin dezakegu zenbat denbora pasatu den kristal hori gelditu denetik gaurdaino. Azkar da, labur esan da. Ulertu da? Apa! Ui! Bale. Beste. Orduan, zer da nik egiten duena? Zango zu, geokronologoa jongo da, hartuko du eta egingo du. Ja, baina eske batzutan, kristalak sortzen direnetik gaurdaino, ez di itxita egoten. Batzutan, ireki egiten dira, ze ura pasatzen da berriro, eta orduan ur horrek lehen zegoen garbitu egiten du, edo gehiago sartzen du, edo aldatu egiten da. Orduan, guk egiten duguna da, hartu, hartzeak ere bere lana ditu, batzutan taladroak injun behar geha, tutuak hartuz, moztu, mikroskopioan aztertu, hemen arantxaren eskuak, eta erabaki ze kristal xafla guzti hauetatik, ia ze kristal dagon eraldatu gabe. Sortu zenetik gaurdaino, itxita egon den. Ze bakarrik han barruan dagoen informazioak emango digu adinuna. Ze beste guztiak emango digu zenbakia beti emango du. Zuk geokronologo bati eman, eta beti emango dizu zenbaki bat. Oain, zenbaki hori den guk bila gabiltzana, edo ez, hori beste lan bada. Orduan, beste lan hori da guk edo nik edo egiten duguna.
barkau, ja behin aukeratuta zein dan, ikusten ez taladro batekin, hemen hortzak, Jesus, zetatetzen nahi, enpasteak eta egiteko erabiltzen den zera horrekin, aldan finena hartzen dugu, beste batzutan beste teknika batzuk erabiliz, eta lagin hori lagindu, eta bidaltzen dugu geokronologiako laborategira datatzeko, edo adina zein duen esateko. Zer gertatzen da, sedimentu estalaktita eta estalagmitarik ez badaukagu, gogoratu gure ezurrak buztina hozkatzen zutela. Orduan, buztin horretan beste teknika bat erabiltzen da, optikoki estimulatutako luminiszentzia. Izen oso potoloa du, OSL bezala ezagutzen da, eta hori datza edo horren oinarria da, bai kuartzoak eta bai feldespatoak bi mineral, buztinetan agertzen direnak, funtzionatzen dute, baita ere ez da guztiz egia esatera noana, baina ulertuko diazue, pila baten antzera. Pila bat kargatuta daukagu, eta gero juten da denborarekin deskargatzen. Kuartzo hauek eta feldespato hauek eguzkitan daudenean kargatu egiten dira, denbora oro daude, entxufatuta egongo balia bezala, kargatzen, areta ilunpera pasatu arte. Orduan, estaltzen denez beste sedimentu batekin, orduan hasten da deskargatzen. Karga-deskarga hori neurtuz, geokronologoek ematen dute adina. Baina, koba batean, ziurtatu behar da, sedimentua ona iritsi dela, kanpotik sartu eta denbora gutxian. Zeren, kanpotik kobara sartu eta atarian gelditu bada, 1000 urte, 5000 urte, 1000 urte, eta urrengo prozesu batek hartu eta eraman badu guk hartu eta lagindu eta jakin nahi dugun lekura, kuartzo horren adina ez da ari ematen azkeneko ibilaldi hori. Baizik, lehenengo aldia kobara sartu zeneko adina. Orduan, hemen ere, geologo de a pie, lana da ikustea prozesu hau, lokatz hau nola metatu den. Gogoratzen bazat esan dizuet, tantan ez tantan metatu zela, poliki. Beraz, ez da izan lehenengo datatu dugun nibela. Lehenengo datatu duguna da goiko kafesne koloreko ura, esan dizuedana bapatean sartutakoa, kanpotik eta bar. Zergaitik, hemen ziurtatu nezakeelako metakin hau kanpotik barrura sartu dela, esango nuke ordu gutxi batzutan. Lokatz, euriteak egin eta lurjauziak egoten direnean, dauten direnean horrelako lokatz erorketa horiek abiadan hasten direnean, gelditu arte, gravitatea lagun, mugitzen dira. Oso nekez pasatzen dute edo pairatzen dute edo bizi izaten dituzte bizi bat baino gehiago edo mugimendu bat baino gehiago. Eta hemen bagenekien, gainera, sarrera guztiak itxi dituelako, hau dala azken metakina energetikoa eta bapatean gertatua. Hau da datatu genuena. Kuartzo eta honen bidez. Analisiak egin, ikusi, inonetan bazegoen material kuartzo eta feldespato nahikori teknika hau aplikatzeko, eta aurrera. Eta beste buztin gorri poliki metatutako horri zer egin genion? Horri egin genion paleomagnetismoa neurtu. Hau zer da? Brujulak bakizue funtzionatzen dutela gaur egun, ezta? Lur planetak, neaino bai ez, eremu magnetiko badago eta brujulak orientatu egiten dira, horren zergaitia lur planetaren nukleoan datza, nukleoan burni eta nikel asko dago, eta gainera badago barne nukleo bat solidoa dana eta bestea ezain solido, eta orduan bien arteko mugimendu horrek dinamo bat egiten du. Dinamoa bai ez? Dinamo baten funtziotik sortzen zaigu eremua. Zer gertatzen da? Aspalditik konturatu ziren, eremu hori aldatuz joaten dela. Poloak edo kargak mugituz doaz. Orduan, hemen geologoek badaukagu markatuta denboran, hemen daukazue jarrita milioika urtetan, eta badak ez, 100.000 urte di hauek. Eta daukagu jarrita, beltza da gaur egungo polaritate berdina daukaneko aldia edo sasoia, eta txurian kontrara dagoenekoa. Poloak ez dira erdian gelditzen, iten du alde batera edo bestera. Eta aldaketaren zergeitia lurraren nukleoan dago. Hau esan da, buztin horiek, kargak dituztenez, orientatu egiten dira
garaian garaiko eremu magnetiko horrekiko. Eta orduan, brujula baten iparrorratza orientatzen zaigun modu berean, hau dira gure buztinak, kloritak, ere seinale hori gorde egiten dute. Hori egin genien gorriei. Eta horiek egitean, frogatu zen laminak zeudela ez hau bezala, hau beste bateko trampa egin dut eta baina gerian gelditu da, hauek horrela roseta moduan daude, Atapuerkako buztinak dena daude teilak bezala paraleloan. Eta hori da froga bat, lasai-lasai metatuta dagoenarena. Bueno, total, guzti hori bateratu, informazio guzti hori bolkatuta batean jarri, eta ikusten da, direla sedimentu batzuk azpitik, metakin honen azpitik beste polaritatea markatzen dutenak, gainetik gaurko polaritate berdina dutenak, eta kuartzo eta feldespatotan oinarritutako OSL datuekin, eta uranio torioa eginda estalaktita eta estalagmitetan, denak bateratuta ematen digu sedimentu honek, sedimentuak, gutxienez, 230.000 urte ditula. Ia milioi erdi. Eta falta zaigu nondik. Nondik erako ere, gauza bera, egin genuen rastreatu jakinda, ezurrak beti gorri honetan agertzen direla, junginan begiratzea jazen beste gorri zegoen koba barruan eta kobatik kanpo. Zergaitik, ze koba barruko sedimentu hauek ez den lehen esan, iraganeko lurtzorua dira. Koba batetara sartzen den buztina da, kanpoan daukan lurretik sortutakoa. Gutxio gehiago bidaiatu badezue, Mediterraneo aldean eta oso lur gorriak egoten dira. Klima idorra dan lekuan, normalean lurra oksidatuta eta gorriztatuta egoten da. Gurean oso marroiak eta beltza dira. Gorriaren bila joan ginen, egia esan kanpoan oso gutxi gelditzen da, igatuta dago, eta hortik ere ikasi dezakegu gaurrera begira, zaindu dezagun gure lurtzorua, ze lurtzorori gabe ez dago vegetaziorik, ez lehen eta ez orain, eta hemen ere gertatu zian desastreak, nahi batzu eitzengo dugu geroago, kontua da bintzat, arakatuta ikusi gendula, hau da bera seinalea, ikusi genduela koa barrenean gorria bakarrik, 4 kilometro guztik arakatuta bakarrik hemen agertzen diala, eta kanpoan lurtzoru gorri horren aztarnak pegoteak dira, ez da agertzen lurtzoru horizonte garatua, triangelu honen baitan gelditzen dira. Honekin ez dugu topatu sarreran dagoen, ze segurazki sarrera itxita dago. Sedimentu marroi koloreko, kafesne koloreko horrek segurazki taponatu egin du, eta guk gaur ez gea gai vegetazio horren artean zirrikitu hori topatzeko. Baina seguru nago hemen dagoela. Egin ditugu geofisika eta bestelako froga batzuk ere, baina ez da ezer konkluyenterik edo esan nahiko horrik atera. Ze gehiago? Orain ja beste 4 kilometro hauetan Atapuerkan jarraitzen dugu, ezurrak ateratzen eta ikusten edo verifikatzen edo ziurtatzen esan dugun ordenamentu hori, tarta hori egin duguna eta adina betetzen dela, eta egia esaten ari garela, eta hor jarraitzen dugu, baina aldi berean beste galeria batetan hasi ginen lanean gauza berdina egiteko. Hemen dako zuen nire kuadernoko krokis bat hasi baino lehenagokoa, ja ireki gendun zuloa, hemen errexagoa da tarta hori ikusten, hasi eman baino, nibelak bereiztu, deskribatu, ikusten duzu bat beltz kolorekoa markatzen diguna goikoa eta bekoa, bera narritxuagoa, eta egin genduna izan zen, hemen gauza asko daude, baina lehenik eta behin zulo hauek direla kuartzo eta feldespatoen OSL hori datazioak egiteko. Eta atera zitzaigun 112.000 urte behean, eta 80.000 goran. Horrek zeu zer esate izue? Neandertalak dira. Garai horretan bizi zirenak, gurean, gu oraindik ez ginen iritsi, eta neandertalak suposatzen behintzat dakigunagaitik, ez da gaizki, justu Atapuerkan badaukagu antecesor, badaukagu Heidelbergensisa, eta badaukagu gu, Kromagnon, azkenekoetan, baina neandertala etzen agertzen. Baina agertu da, hankako falange txiki bat agertu da, eta hor gabiltza lanean. Ez da aztarnategi bat ezur asko ematen dituna, eta orduan hasi ginen hor bueltaka, eta era non, duela ez asko, Nature aldizkarian atera zen,
eta gero penas eta beste batzutan, sedimentuak koba barrenean gorde dezakela ere ADN edo informazioa. Zergaitik? A ber, pilinikia, juten geanak edo azala garbitzera, azkenean buztinak jartzen ditugu, zeren buztinak xurgatzeko gaitasuna daukate. Orduan, koba barrenean, edozein azal, hile, txixa, edo zer gauza, edo haragizatiba gelditzen dela, hori usteltzen denean, horko materia organikoa buztinek xurgatu ite dute. Orain, lortu da teknika hobekuntzagaitik materia organiko hori buztinetik ateratzea. Eta hor irakurtzen dute ADN-a. Zer da hori? Etorkizuneko paleontologia, zeren hezurretan gordetzen ez dana ere agertzen da ADN-a. Aztarnategi batean hezurrak uzten ditu, obai jaten dugun horren hondakinak, edo hilotzak, hiltzen bagea edo lurperatzen badute gelditzen dana, baino jun, esei, eon eta aldeiten dunak uzten du seinalean, baino ez du uzten hezurrik. Orduan, seinale horren bila. Hemen ikusten duzuen, atzean ikusten duzuen laginketa guzti hau, puntuz-puntuzko hau, da ADN bilatzeko Maasplanetik, Alemaniatik eta etorri eta egin duten miaketa. Ez da oraindik ezin dizuet esan ondoriorik, ze hortan gabiltza, baina, hortan gabiltza. Ze gehiago, hemen iriki aurretik, tapak kendu gendunean, hemengo estalaktita hauek hartu genitun, eta hauetan ere, hau pasa ingo dez, uste berandutzen egin naizela, kontua da, egin genuela klima azterketa. Hau dator, esan dizuedana aseran, oain asko galdetzen digutela geologoi klimari buruz, egia da klimaren erregistro fidelenetarikoa galditzen da estalagmitetan. Eta izotzean ere bai, glaziarretan edo koba barreun egon daitezkeen izotzetan, baina estalagmitetan ere bai. Orduan, zer egiten dugu? Hartu, moztu, uranio torio bidez, kasu honetan adina jakin, hemen 13.000 urte daude registratuta, azken 13.000 urte, holozeno garaian edo azken berotze honetan daukaguna, eta hor, kristalen formatatik atera dezakegu tanketa, gero ere kutsiko dizuet, mineralogiatik atera dezakegu ere temperatura, eta hemen bitxia dana, horregaitik ekarri dut dago antortxetako gizakiek erabiltzen zituzten argia egiteko antortxen keharra. Hemengo beltzauek, hemen ikuste dituzuenak, hemen pilatuta dauden beltzauek, eta analisia eginda dakigu dala egur errea, baina egur konbustio txarreko, egur zatia galditzen dira. Egiatan ez dakigu, baina behiratzen ikuste ditut begi horrela galdera inez, egiatan ez dakigu bertaraino juten zian antortxakin, edo sua egiten zuten kobasarreran, eta tiroak, kobako haizeak sartzen zuen kea barrurantz. Horraino ezin naiz iritsi. Baina suaren keak utzitako keharra dala hemen pilatuta dagoena, bai. Eta kronologia horietan, duela 4.000 urte, Atapuerkako sarreran daude siloak. Daude kobako sedimentuetan zuloak eginda, zeren kobak erabiltzen zituzten aleak argitik ilunpean gordetzeko. Zean orduko eroski oprikak. Gordetzen zuten urteko zera guztia koba barrenean ilunpean. Orduan, zulo horietako batzutan, agertu dira, zulo haiteko edo zertako ibiliko zituzten egur puntak. Egur horiek ere datatu dira, eta buala, 4.000 urte. 4.000 puntu bat daukagu, 4.000, 3.000 kronologia horiek. Ez dakigu da zulo haitea juten zienen, alea ateratzerakoan, baina hori da hor gelditu zaiguna. Eta ez dago beraien arrastorik. Printzipioz. Ez dugu ADN, oraindik, ez dugu ADN frogarik egin hemen, baina egin daiteke. Hauetan ere, uranioa kristalean sartuta gelditzen zen bezala, eta gero datazioak egiteko, gero esan betena kartzelan bezala gelditzen dela atrapatuta, hemen ere urarekin gelditu daitezken molekulak, organikoak, barruan sartuta. Eta gurean ze, hau oso ondo dago Burgosen, eta han bakarrik
egiten ditugu gure azterketak, ez. Euskal Herrian 6.000 zulo daude, 6.000 zulo deitu dio, ze batzu galeria dira, beste batzu sima vertikalak dira, katalogatuta. Honek esan nahi du, espeleologoen lan bikainari esker, eta baten badagoen, zorionak hemen, ze egiten dute beraien lanetik aparte kapritxoz esaten dana eta lan sekulako lana da, hori egitea, jutea, katalogatzea, kartografia egitea, lokatzartean, behin eta berriro, eta hoien lanakin batera, juten gehagu, beraiek abisatzen digute, atera da osoko ba politia ala ez, eta hor gabiltza aukeratu ezin iz, 6.000 ba ezin dira aztertu denak batera. Orduan, hartu ditugu iparrixurikoak, hau da denak kareharrietan daudela gehienak esateko, eta hasi ginen bereizten lehenengo galdera egin geniona izan zen, zulo hile denak aldi berean sortu da dira? Ez. Gogoratu, hauek itxasoan sortutako, Kretazeo garaiko, itxaso tropikal horretan sortutako arrezifea dira. Guain dela, 100 eta 125 milioi urte. Ordutik, mendi hauetara iristeko hori kanporatu behar izan du. Orduan, galdera, esaten dugunean dena batera sortu da, dena batera atera da? Bakizue, Himalaia oraindik handitzen ari dela, igotzen ari dela. Hemen nola gertatu zen hori. Hori erantzuteko, hasi ginen formak aztertzen, da kanpo formak oso ezberdina dira, hau lekeitio da, eta Bermeo ere berdin, laututako gune bada, gogora ekartzen badezue, Deba eta Gernika inguruan horrelako piramideak daude, eta visualizatzen duzuen, eta horri cockpit cars deitzen zaio, eta horiek Vietnamen eta Txinan eta garatzen dienak dira cars tropikala, ez dauka zerrikusirik laugune honekik hau itxaspean sortutakoa da, eta txindoki, bai punta badu, baina ez da hemengo piramide hauen antzera, edo aizkorri, eta hauek dira gehiago Txamonisen edo Alpetan edo ikus daitezken mendi tipo hori, total. Honekin esaten deguna da, 3 garai ezberdinetan kanporatutakoak direla, batzuk duela milioi bat, beste batzuk 4 milioi urte, eta beste batzuk hori baino gehiago, ez dakigu zenbat, eta beraz, beraien barrunbetako kobetan gordeta daukagun informazioa garai ezberdinekoa da. Orduan, segun ze klima nahi degun aztertu, ze garaitara bidaiatu nahi degun, joango gara batera, bestera edo 3. Hau kontuan, hemen lan batzuk egin ditugu, argitaratu dira, eta egiten duguna da, bi adibide, azkar noaia. Moztu, lehen bezala, fijatu zeinen ezberdina da, lehen ikusi dugun kear horiekin erakutsi dizuedana ebaketan, eta honek ez dauka batean zekorik. Guatxuria zen, raia beltzekin. Hau, karamelo kolorekoa. Ultramorearekin ikusita, horrelako urdin kolorea hartzen du. Besteak, batez, sartu dugu. Eta hemen, ikusten baduzue, ez dakit, bere iztenan horrelako laminazio batzu daude, batzuk ilunagoa, beste batzuk argiagoak, ilunagoak, argiagoak. Eta aumento handiagorekin eginda, egurretan ikusten den bezala, anilloak ikusten dira. Anillo batzu dira argiagoak, kristal handiagoekin, eta ilunak dianak laminazio finagoarekin. Total, datatu dugu, uranio torioz, hemen 7.000 urte dauzkagu registratuta, zenbatu ditugu banan-banan lamina guzti horiek, ikusten da argi eta ilunak 100 urte osatzen dutela, hau da, adina jakin da zenbat lamina dauden zatitu eta ateratzen da, eta aztertzen ari gara, hortik tantanketa, lehen esan da bezala, ia kristalak nolakoak diren, eta temperatura nola joan den aldatzen. Hori hor, eta hau preilea itzen. Beste bat, azkeneko 5.000 urtekoa, bat baino gehiago daude, politenak ekarri ditut nire ustez. Eta hemen nahi nizuen erakutsi, begira kolorea nola aldatzen den. Ekizu erren zer gaitia zein izan leiken? Materia organikoa, hau da, gainean, kobaren gainean, arroka horren gainean dagoen lurtzoruari eman zaion erabilera. Lurtzoruan goldatu eta soroa egon, edo baso bat egon, edo ezerrez egon, urak zeharkatzen duenean barrurako barrura eramaten duen seinalea ezberdina da. Orduan,
landaretza asko dagoenan, batipat osto ustel, hau da, basoa, ondo garatuta daukagunean, normalean horrelako kolore ilunak agertzen dira. Eta hau da gauza bat errepikatzen ari dana, Euskal Herriko kobetako estalagmitetan asko, duela 3000 urtetik ona. Nunbait lurraren gestioa aldatzen hasi zen. Bai? Bueno, eta horrekin, hemen ikuste duzu temperatura nola aldatu den, tantanketa nola aldatu den, gero datu hauek bolkatzen ditugu, amankomunean jartzen ditugu, zientzilari guztiek, esateko klima aldatzen ari dela. Bai? Klima ez da aldatzen atzo euria inda gaur eguzki egiten dulako. Hori egia da gertatzen dela, baina hori da eguraldi aldaketa eta ez klima aldaketa. Klima aldaketa jakiteko tendentziak edo aldaketak atzeragotik hasi behar gara ikusten, eta ia norantzagoa zen ez egun bat edo bitan baizik urteetan somatu. Eta orduan hor bolkatze ditugu datuak eta bateratzen ditugu, ez da erregistroa ere ez da berdina Aralarren edo Pirineotan. Pirineotan neguan elurra egiten dunean, koba barrura ez da tantanik iristen, dena izoztuta dagolako. Aldiz, gure Euskal Herri maite honetan, eta batipat gurean, euria egiten du, esango nuke urte sasoi guztietan. Gehiago, udaberri eta negu eta udazkenean, gutxiago udan, baino beti. Torragaitik oso preziatuak dira, hemengo kobetako estalagmita hauek. Erregistroa jarraian dute. Altxorra daukazue, bat baino gehiago, baina hau egiatan ari naiz, nazio artean daude begira erregistroa jarraia dialakoz hemen. Baita ere nahoak edo borraskak, Bizkaiko golkotik beti sartzen zaizkigulako, Galizian ez da berdin sartzen eta Frantzian ere ez da berdin sartzen. Hemen uste dut, atapurka, kobak hor jarraitzen dugu, ez da hemen ezer bukatu, nunbait lanak ez ditugu bukatzen eta beti gehitu egiten dugu, eta hortan genbiltzala aukera sortu zen ere, Juxera joateko, Juxe Baltistan arana da, Karakorunen dago, eta ara joateko. Eta han ere galdera berdina zen baina zertara. Eta zertara zen, han, gaur egun gertatzen ari diren prozesua, berriro ere, denboran eta espazioan ordenatzera. Hau da, badirudi, gero etxeko armairua daukatetxun lio, baina beste guztia antza, nunbait nahiko ondo ordenatzen dut. Eta bueno, joan ginen, 3 lagun, bat hidrogeologoa, bestea geotekniakoa, eta ni ordenatzera han ikusten nuena. Jakin gabe oso ondo zertera ni joan. Hau da bailara, eta bailaran hasieratik bukaerara. Eta santutegietako Ama Bergina edo bezala altarean geneukan Masenbrun anguri begira, atzean. Hortik jaiotzen dian glaziarrak dira, bailararen sortzaile edo emari nagusi, baina gaur egun glaziarrak hemen daude. Glaziarraren ertza hor goran gelditzen da, orduan bailaran beste prozesu batzuk ari dira gertatzen, eta oso bortitzak. Klima aldatzen ari da, Pakistanera lehen ez ziren montzoiak sartzen noain geroz eta gehiago, orduan euri deskarga oso handia gertatzen dira, askotan izotza edo elurraren urtzarekin batera, eta horrek bailaran beran, hildako asko sortzen ditu. Pakistan arduratuta dago, ez dakit zer egin dituzte saiakera batzuk, batek erakutsiko dizuet, eta ez du funtzionatzen. Eta orduan, gu zer esaten dugun. Hau da, hemen gordini dator. Hau izan da, irailean noiz kontaktatu zen duen, orduan ekarri dizkizuen nire kuadernoko irudi batzuk, eta Google Earthetik eta argazkiak, ez dago beste zer landuta. Urte bukaerarako egingo dugu informea, eta ordurako egingo da goza politiagon bat, baina gaur goizean bilera izan dugu, eta oraindik gordinean gaude. Total, hau da, herri nagusia, Matxulo izena duna, baina fijatu, gelditu estampa honekin, vegetazio hemen dago, eta bestean ez dago ezer, arroka. Eta arroka horietan ibili gara, beti gora, ikusten higadura formak eta metakinak. Hor uzten dut. Araño joan eta aranon kukuxumuxuko kuadernoa topatzen duten. Errefugio batean, antza kukuxumuxu joan zan, eta Felix Inurrategi bitarteko egin zuten horrelako zeozer.
Argazkia atera nion, kuadernoa bestelakoa da, nik hemendik eramandako bat, eta hau edia, han geologok egiten ditugun lanak, koloretan irudikatu zaituzue, bai GPS datuak, bai argazki datuak, askotan uraren neurketak egiten genitun, eroalkortasuna edo zema mineral daraman urak, ze temperatura duen, eta gero nik, bertako prozesuenak guztituzu hemen abanikoa, hemen glaziarra, notak. Labur bilduz, bi pasatu dira, U-formako bailara glaziarrak, kariño handoiz begiratuta Aralarren ere ikusten dira, Aralarren ere izan genuen glaziartxo txiki bat, 40.000 urte, eta oendik txaka ikusten da zeo zer, morrenak ere badaude. Badaude errekak utzitako aztarnak, erreka estrangulatu egiten da leku askotan eta zabaldu bestetan, honek sortzeitu erazoak. Badaude guk guli izenez ezagutzen ditugun 1000 metro, eta hemen neurtuta daude, 2000 metro vertikalean egiten dituzen horrelako kanalak. Bapatean vertikalean erortzen den zartadura bat izango baliz bezala, eta ura eta harriak ekartzen ditu. Egon daiteke seku, eta egon ginen ez dut argazkia jarri, ze argazkia itzalean eta etzan oso polita, baina azkeneko ezauruten, baizik iazko udaran, ze han arrisku gehien edo izotza eta elurra urtzen deneko sasoia udara da, beraz udaran gertatzen dira desastre gehien, eta aurten ez, baina iraganeko udaran olako batek bete-betean ekarri eta utzitako materialan. Pentsaleik ezueke vertikal honetan, hau bidea da, errepidea da, gora goti dator, eta neurketa batzuk egin genitun, 2000 metro dira vertikal. Horrelako guli batean datorrenean zerbait, hemen junten dan kotxe edo azpian egon daiteken etxeak ez daukala zer eginik. Eta hauek berriak sortzen dira, ez da beti hemendik etortzen. Etortzen da hortik, baina hurrengoa etorri daiteke handi, edo hurrengoa bestetik. Horretaz gain, ez dakit ondo ikusten dian ala ez, baina dauzkazue, direla bloke harriak erortzen dira. Baina harriak erorri esaten detenean, hau mezkita bada, eta mezkitaren pareko tamainako blokeak daude. Herri hau berria da, ze herri honetara iritsi ziren, beraien herria, horrelako ez harri, baina lokatzezko erorketa batek aurretik eraman zuelako. Eta bizirik atera zirenak, oso fededun gelditu dira, ze herri guztia eraman zuen mezkita izan ezik. Eta mezkitan zeudenak salbatu zian. Eta orduan, lehen fededun bazian, oain doble fededun. Desplazatu dira ona, eta ari dira eraikitzen beraien herri old kande da suntxitutako eta new kande da hau berria. Baina ez dakit leku aukeratu duten, ze hemen lokatze erorketarik etzaile pasako, baina harri erorketak bai. Eta de hecho, hemen ikusten duzue bat, eta hau ere berria da. Hemen atzean dago etxe edo, holako gauza bat, lokatzakin egiten dituzte adreiluak, eta erorketa ondora. Guk zer egiten ditugun, topografia egin, neurtu harriak eta kalkulatu trajektoriak. Harria erortzekotan, goran dagoena, nora joango den. Hau, adibide simple bada, baina hori da helburua egitea aurreko argazkian. Harri guztiak irudikatu, badakigu materiala zerrezkoa da, ze arroka mota den, topografia badaukagu, eta egingo da, hau da modelizazio bat egiten da, eta trajektoria kalkulatu, mugituko balitz, noraino joango litzateken. Zertarako, herria jakin dezan, etxean non egin. Ze harriak oso argi dago zeintzuk mugituko diren. Noiz mugituko diren ez dakigu, baina zeintzuk mugituko diren bai, eta nora joango diren seguraski ere bai. Hau edia guk nik lehen esan dizuedan ordenatzeko lehenengo inberdia bereiztu. Orduan bereiztu, eta ari gara ordenatzen, batzuk gravitate zeroritakoak, bestatzuk urak ekarritakoak, errekak behean, gaur, eta errekak horrela ekarri eta hau estrangulatzen duenean, ixten duenean, mendako adibidea, hemen estutu egin du, baina urte batzutan itxi egiten du, ixten duenean egiten du presa.
Eta presa honetan, presa honetan, ikusten duzu, hau errekamen beti doa, eta hau dena da presaren atzean pilatuz joan dan sedimentua. Eta hemen goran, hasi zen erreka, hemen daukozue berriro errekako errekarriak, hemen zuloa egiten. Bueno, hau, ez dakite kokatzen urteetan, baina beraien, nola esaten da, historia, ahozko transmisioan gogoratzen dute. Eta esaten dut, eta kontatzen ziguten, itzultzaileak bitarteko, ze, baltiera hitz egiten guk ez dakigu, eta haiek ingelera ere oso ondo ez, baina, oso ondo ez, eta kontua da, esaten zigutela, baiez, gogoratzen direla, eta hainbat herri, presa honetatik bera, hau puskatuta hasi zenean, suntxitu egin zirela, eta herri osoak galdu ziala. Horrelakoak berriro gertatzeko aukera daude, glaziarrak, glaziar gehiago, glaziarrak gaurko glaziarretik ia 2000 metro gorago, egingo duguna hurrengo hitzaldira begira, izango da hau dena ordenatu, mapa gis batean jarri, kapa ezberdinak eraiki eta arrisku geologikoen mapa egin, bertakoak kudeatu dezaten ahalik eta hoberen. Baina, eta azkena da, baina potolo badago. Han bizitzak oso gutxi balio du, balio hemen bezain beste, baina oso baliabide gutxi dituzte aurrera egiteko, ze berriro diot, begiratu zen malkarrak eta ze vegetazio batez, gutxi ez, batez, harritartean bizi dira, hauek etxeak dira, eta hauek gorotzak dira. Gorotza da han hemen urrearen pare. Ze ez daukate sutarako egurrik ere. Gorotzak gordetze dituzte, telatuan sekatu, eta gero etxe barrura sartu, busti ez dadin, ze elurtuta dago, gaur, dena, eta hilabete luze, esate dute 3-4 hilabete pasatze dituztela, ia etxetik atera gabe, sua egin eta iraun. Eskolak, mezkitak, dena ixten da. Eta ez dagoenez ia egurrik, ikuste duzu, bizpairu, eta daudenak animaliren baterako edo, gorotza da beraien su iturri, eta giba nola esan, konbustiorako gehien erabiltzen dutena. Klaro, non daukate lurra? Desastre natural hauek, hau da, hemendik kainoitik atera, eta herria suntxitu arren, gero lurtzorua uzten du, lokatzorrek. Orduan, arrisku handieneko lekuetan bakarrik, eta soilik bakarrik, daukate lurtzorua, terrazatxoak egin, zerbait landatu, eta beraien ogibide izateko. Orduan, lehen esan dizu Pakistanetik interes handia zuten gure lan honetan, baina nik ez dakit egia esan ze soluzio eman, ingenieriek egiten zutena zan, edo egiten dutena da, horrelako paretak edo muroak edo egin errekari atera ez dadin eta kanalizatu bidea. Baina erorketa hauek hemen eukita, hau 3.400 metrotara dago eta goran 5.000 metroko, baina goran esaten detenean, ez dakit, igual kilometro batean, bapatekoa da, claro, energia potentzial hori, hemen ingenieroak, baina geldituko duen paretik ez da, eta claro, puskatu egiten ditu, bota egiten ditu eta bere bidea egiten du urak. Orduan, aholku bakarra da jendeari esatea joateko hortik. Baina, klaro, jendeak esaten du, bai, baina hemen daukagu guk hortua. Eta esaten duzunean, baina beste bat etorriko da. Esaten du, alak zainduko digu edo, eta bestela, berdin zaie. Azken finean, moraleja da, nahiago dute arriskupean hemen bizi, hemendik kanpo ez bizi baino. Hau esan da, gu eskoletara ere gonbidatu ziguten, ze ikusten zigutenan lanean, eta batipan ni emakume izan da, ze emakumea hori bai, hemen jaiotzea asko zubean jaiotzea baino, ze hemen ikuste dituzuen neskatu kuadrilla txuriz daukatenak dira asko Euskal Herritik iristen dian, nik gero enteratu ginen, Feliz Inurrategi Fundazioa bitarteko, diru bat iristen da. Eta diru horrekin ordaintzen zaie familiei alabak eskolara eraman ditzaten.
ez bada diru iturririk, alabek ez dute eskolarik. Semeak, bai, baina alabek ez. Ez dugu ikusi asto bat, ez dugu ikusi zaldi bat. Harritu nintzen, gaina baserriko alaba izan da, zein da dizue, fijatzen daizela olako gauzetan. Gero esaten nun, klaro, zertako, si emakumeak egiten dute asto lan guztia. Lanera joaten direnak, 5.000 metrora ez, baina mendian gora, ze batzutan horrelako kaskoren batean, gelditzen dan morrena metakinean, iraganeko glaziar, ez dizuet asko esan, iraganeko glaziarren gainean, lurtzoru pixka badago, eta belarra dago, eta juten dira, saski batzuk tirantekin jarri, baina bakarrik emakumezkoak. Lan karreoan ibiltzen direnak denak emakumezkoa dira. Eta gizonezkoak, kulturalki beste ohitura batzu dituzte, ez dut kritikatuko, baina gizonik mendian gora, kargatuta ez gendun ikusi. Bueno, pues, hau da, gutxi gora bera guzti honekin, eskerrik asko, ja aspertuko nizuen.